Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongietorriak Xaloa telebistara. Egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur azaroak 25, ostirala dugu eta gainera gaur nazioarteko emakumearen indarkeriaren aurkako eguna daukagu. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Gaur elkarretaratze eta manifestazio ugari, ez? Hori da, goizeko eguerdiko 12 egin dute elkarretaratzea, nik uste Iruñerria osoko udaletan, eta baita arratsaldean ere kontzentrazioa egongo da Gaztelu plazan, beraz egun garrantzitsua gaurkoa, ez? Ekimen pila bat honen inguruan ere. Ne horrelako egunak ez diren ospatzen? Hori da. Bueno, ospatu, zerbait esatagatik. Hori da. Gure gonbidatuak esan behar dugu gaurko hotzaren gainetik agertu direla, ezta? Emakume bat, lehenik eta behin, Maitena Ezkutari, berarekin ederbidean proiektua aurkeztu dugu, Nafarroa, Gipuzkoa eta Lapurdi bizikletaz lotuko dituen proiektua da, bizikletaz gainera, beraz oso proiektu interesgarria. Eta, gauza kurioso pila bat kontatu dizkigu, berak oso ongi kontrolatzen du gaia, turismo eta merkataritzako zuzendari orokorra delako, beraz, Maitena lehenik eta behin, lehenengo elkarrizketan, eta gero oso interesgarria den ekimen bat ere, ez da? Bai, horixe, gaur badirudi zeta hori protagonista bihurtu dela, izan ere bizikletaz eta orain dantzaz hitz egingo dugu. Izan ere Errenterian dantza zentro oso berezi bat daukate, ja aspaldidanik hortxe ari dira dantzari gazteak formatzen eta gainera profesional bihurtzen direnak gero etorkizunean. Horretaz hitz egiteko dantzaz zentro honetako zuzendari nagusiarekin izanen gara, Fernando Sáenz de Ugarterekin. Eta hau ere oso interesgarria egia esan, Maria. Horra 12 dantzari daude, Europa guztitik etortzen direnak, eta oso ideia polita eta interesgarria, eta gutxienez laguntzen diogun pixkat dantza mundu hori gehiago gerturatzen eta zabaltzen. Badituzte gainera euskaldunak diren dantzari asko, ez da pixkat, nahasketa handia dute, baina oso interesgarriak ere hor web horrian kuskutsiatzen egon naiz pixka bat, eta bideo oso interesgarriak dituzte. Arrobi bat badute gainera euskal dantzarientzat, eta aberasgarria ere Europako beste herrialdeetatik etortzen den jendearekin harreman zuzena daukatelako. Oso ongi, interesgarria beraz, gaurko bi elkarrizketen gaiak, eta bukatzeko beti bezala zarata katal hori, ostiralero bezala artearen ibilbidea gaur, eta bi ekimen ezberdin. Alde batetik erakusketa bat, Zabalguneko Zibiboxean dagoena, Iñaki Intxaustiren eskutik, eta baita akzio poetiko bat ere, Zitadelan egin dena Aitziber Urtasun artistaren eskutik. Baina beti bezala, hasteko efemerideak. Gaur azaroak 25 dugu eta emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna da gaurkoa eta honen inguruko efemeridea ekarri dugu ere gurera. Urtero azaroaren 25ean ospatzen delako eta Nazio Batuen Erakundeko Biltzar Nagusiak erabaki zuen egun hau ospatzea 1989ko abenduaren 17ko 50.194 ebazpenaren bidez. 1793 urteko azaroak 25ean ere Ameriketako Estatu Batuetako independentzia gerran Parisko ituna sinatu eta 3 hilabetera New Yorketik irten ziren azken Britaniar tropak. Ameriketako Estatu Batuetako independentzia gerra gogoraraziko dugu 1775etik 1783ra iraun zuen. Eta arte eta kultura gaietan murgilduz Euskal Herria mailan 1976 urteko azaroak 25ean Jose Maria Etxaburu euskaltzain izendatu zuten. Eta mundu mailan ere hortxe irudian ageri zaigun John Lennonek 1969 urteko azaroak 25ean Order of the British Empire edo Britaniar Inperioaren ordena itzuli egin zuen Britaniar Handiko gobernuak Vietnamgo gerrari emandako sostenguagatik. Goazen jarraian Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak aztertzera.
Arratsalde Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Gaur azaroak 25 emakumearenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren harira mobilizazioak egin dituzte egunean zehar Iruñan, baita Euskal Herriko txoko desberdinetan ere. Eta politika kontuekin hasteko, Altsasuko auziak gaur ere albiste, bihar larunbata Altsasu bertan egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin dute Sakanako alkateek, baita Nafarroako gobernuak ere. Eta honekin lotuta Nafarroako Guardia Zibilaren koronel nagusiak dio, Altsasun ez daudela deseroso eta ez dago ados Altsasuko herria aurkezten den moduarekin. Bertzalde Nafarroako ekonomia ehuneko 2,9 handitu da urtebetean. Eta ekonomia kontuekin jarraituz parlamentuak ez ditu onartu UPNek eta PPNek 2017rako aurrekontu orokorren proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketak. Eta Jose Luis Mendoza Hezkuntza Kontseilariak jakinarazi du eskoletarako eta haien mantenurako aurrekontua bikoiztu egin duela. Eta albisteekin bukatzeko poliziaren zaintzapeko pertsona baten heriotza argitzeko manifestazio izan da bihar Gazteluko plazatik abiatuta arratsaldeko 6-an. Eskerrik asko Aitziber, goazen orain egunkarietako azaleen titularrak errepasatzera, Larraitz Diario de Navarrarekin hasiko gara, ezta? Beti bezala? Horixe, Maria, ikus ezaguntzen elako azala duen gaurkoan Diario de Navarra egunkariak, lerroburu nagusiari dagokionez, hauxe da aipatzen digutena, foru gobernuak Nafarroako Unibertsitateko bekadunei ministeritzako laguntzetan deskontua egin die. Hau da, dirua kendu egin diela. 540 bekadunen laguntzak 3.700 eurora murriztuko dira, eta honekin batera ere aipatzen digute unibertsitateak, familiek eta ikasleek helegitea jarriko dutela araudi honekiko. Horretaz gain, gaurko argazki nagusian hortxe ikusi ditzakegu takoneran orain batzuk pinu baten azpian, uste dut, oso politak, eta bertan aipatzen digute takonerako minizoa eztabaidan jarri dutela. Foroko parte hartzaile batzuen adierazpenak ekarri nahi dituzte azalera eta aipatu digute batzuek zoaren desagertzearen aldeko postura aurkeztu egin dutela. Pentsatzen dut hor barrualdean informazio gehiago jarriko dutela foro honen ingurukoa. Diario de Notiziaseko azaleko 2 albiste nabarmenduko ditugu gaurkoan, alde batetik letra loditan, 200 erasotzaiek terapia jaso zuten Nafarroan 2015 urtean, 125 preso zeuden borondatezko parte hartzaileak izan ziren, eta gobernuak erasotzaile sexualei zuzendutako programa berrindartu egin du. Josian Etxauri psikologoak tratu txarrak ematen dituztenak gero eta gazteagoak direla aipatu egin du ere. Bestela ere, bekaldean argazkia baita ere Iruñeko parke batean, 300 tona osto hala dio lerroburuak Iruñak 95 langile jarri baititu osto hauek kentzeko eta baztertzeko. Irudian, ageri zaigu esan bezala, langileetako bat Iruñako parke batean, ez du zehazten zeinetan, ostoak baztertzen. Eta bestelako gai batzuk gara egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian EHU Euskal Herriko Unibertsitatean egindako hauteskundei begirako titularra daukagu, Balluerka Euskal Herriko Unibertsitateko errektore berria helburu lege berri bat izanen du hemendik aurrera, hortxe aipatzen dutenaren arabera. Instituzio hau gidatuko duen lehen emakumea izanen da Balluerka, kanpus guztietan irabazi du hauteskundeetan eta bozken 176,31 lortu egin du. Argazki nagusiari dagokionez, hortxe ikusi ditzakegu Idoia Mendia eta Inigo Urkullu, izan ere Urkullu eta Mendiak aurreikusitako gobernua aurkeztu dute. Atzo lehendakari izendatu zuten Inigo Urkullu eta gobernu berria ere aurkeztu zuen. Oso antzeko berriak gaurkoan berria egunkarian, alde batetik osatu da Jaurlaritza berria, Legebiltzarrak Inigo Urkullu aukeratu du lehendakari, EAJaren eta PSeren botoekin, 5 sailburu mantendu ditu karguan eta 6 berri izendatu ditu, horietatik 3 sozialistak izango direnak. Enplegua jarri du lehentasun nabarmen gisa eta hortxe ageri zaizkigu
taula hori horretan kargu guztiak. Eta argazkian Leioako kampusean gertatutako istiluak lerroburuan irakur dezakegun bezala, bozak istilu artean, istilu handiak sortu dira Leioako kampusean eta ertzainek ikasle bat atxilotu dute. 100 ikaslek manifestazio bat egin dute hauteskundeak antzerkitzat jota. Eta bukatzeko ikus dezagun zenelako albisteak ekarri dizkigun gaurkoan Euskal Herria Irratiko agerkariak, hortxe dugu argazki handi batean eta lerroburu nagusi batek azalaren ia goiko zati guztia hartzen duena, emakumeenganako indarkeriaren aurka mobilizazioak. Hortxe ageri zaizkigu gaur eguerdiko 12etan elkarretaratza egin duten Nafarroako gobernuan, baita Iruñeko udalean ere ordu erdi beranduxeago, eta arratsaldeko 8etan Gazteluko plazan ere izanen da manifestazio. Eta horrekin batera ere, Idoia Arraizan Bilgune Feministako kideari egindako elkarrizketaren zatitxoak ikusi ditzak. Bueno, uste dut audioak girela. Audio ezberdinak, ez bai ezberdinekin, oso interesgarria. Idoia Arraiza gainera hemen eduki genuen xaloan eta oso neska interesgarria da. Bai. Euskal Herria Irratiko agerkariarekin jarraituz, aier diren adierazpenak jasotzen dira, gure konpromisua argia da, AHTA bultzatzea, formula zehatza bilatzen dugun bitartean. Hori esan du eta informazioa zabaltzen dute gaur ere agerkarian. Bestela ere, bizikletentzako 2 aparkaleku publiko irekiko ditu Iruñeko udalak, Deskalzos kalean egonen da, eta 124 ibilgailu sartzeko aukera emanen du. Guazen aurrera gure gaurko agendarekin, alde batetik gogoraraziko dugu emakumearen aurkako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela gaur eta elkarretaratzea eginda 12:00 Gaztelu plazan eta baita manifestazioa ere arratsaldeko 8:00 toki berberan. Zabalguneko eta Ermitagainako merkatuak emakumearen aurkako indarkeriaren egunarekin bat egin nahi izan dute merkatuen erruleta eskainiz. Gaur azaroak 25 ostirala aipatutako 2 merkatuetan baldintza egingo da ekimen hau, erruletaren ekimen hau, baldintza bezala eskatzen da gaur egindako erosketaren tiketa gutxienez 5 euroko gastua eukitzea eta opariak banatuko dira erruleta horretan. Eta gogoraraziko dugu ere gaur Black Friday ekimena ospatzen dela, baina honen kontrapuntu bezala erosketarik gabeko eguna, ni ez naiz kontsumista tentela, gaur ospatuko dela ere Carlos Hirugarrenaren entzierroaren monumentuaren aurrean. Goizean 10:00-tik 12:00 bertan egon dira eta arratsaldean ere 6:00-tik 8:00 bertan elkarretaratzea deitu da. Nafarroako goi mailako musika kontserbatorioan ostiraletako kontzertuak egingo dira gaur, arratsaldeko 4:00 Intercentros Melomano nazioarteko 15. lehiaketaren barne. History of Rock ikuskizun musikala gaur arratsaldean egingo dute Gaiarre antzokian, esan bezala ostiral honetan arratsaldeko 8:00. Eta asteburuari begira jarrita oraingoan, genero indarkeriaren kontrako nazioarteko egunaren harira erakusketa ikusgai dago Nafarroako liburutegian abenduaren 12 arte, izena Emakume Mailak, Emakume Berriak. Dirurik gabeko truke azoka gaur bertan bukatzen da, ingurumen heziketarako museoan ospatzen ari da, goizez 10:00-tik 1:00 eta arratsaldez 6:00-tik 8:00 bertan liburuak, arropa, oinetakoak, tresneria, apaingarriak eta jostailuak besteak beste trukatzeko aukera egonen da. Zea Maiz eta Lier taldeak bihar bertan arituko dira kontzertuan Zentral Cafe antzokian gaueko 9:00. Zea Maizek bere estudioko 8. diska Arro izenekoa aurkeztuko du eta Lier taldearen Hauts diskoa entzuteko aukera aparta izanen dugu bihar 8:30-tik aurrera. Bermuteando ekimena ere asteburu honetan bukatzen da, larunbata eta igandetan izan da azaroko asteburutan, ordu 1:00-tik 3:00, monologoak, musika, antzerkia, zirkoa eta bermutaz gozatzeko aukera paregabea.
Xendrak txisturako musika berria proiektuaren amaiera kontzertua bihar azaroak 26 larunbatarekin arratsaldeko 7etan egingo da Noaingo kulturgunean. Gogoraraziko dugu arratsaldeko 5etan ere txistuaren inguruko tailer didaktikoa eskainiko dutela. Eta goazen jarraian Larraitzekin udalerrietako albisteak aztertzera. Azaroak 25 ostirala dugu ikus dezagun zenolako albisteak ditugun Iruña herrian. Iruñarekin hasteko eta asteburuari begira, Txirri, Mirri eta Txiribiton paiazoak bira berria aurre estreinatuko dute larunbat honetan Iturramako Zibiboxan euskarazko aur programazioaren barruan. Patxistein doktorea ikuskizunaren 2 saio eginen dira, eguerdiko 12etan lehenengoa eta arratsaldeko 6etan bigarrena, 3 euroren truke. Mendillorri aldera joanen gara oraingoan, izan ere Mendillorriko ur biltegiaren argazkia 2017ko egutegiaren azala izanen da. Hiritarrek gehien bozkatu duten argazkia izan da aipatutako hori, 13 argazki hautatu dira guztira egutegi horretan jartzekoak, eta 3.460 bozka eman dira hautaketa prozesu horretan. Iruñeko udalaren kontuekin aurrera jarraituz, lehen bizikleta parkina jarriko du udalak Deskalzos kaleko 2 lokaletan. 39.000 euro erabiliko dira ekipamendu guztiak jartzeko eta 124 ibilgailu sartzeko lekua egonen da. Bestalde, Iruñeko kontuekin ere jarraituz, Iruñeko alkatea Joseba Siron errefuxiatuen inguruan hitz egiteko Iruña Harrera hiriarekin egon da. Iruñeko udalak urrian nazioarteko foro batean parte hartu zuen eta bertan landutako gaiak elkartrukatu dituzte bilera horretan. Alkatea alde batera utzita, Carmen Rubio arkulariari harrera egin zion atzo Joseba Sironek Iruñeko udalean, Rio de Janeiroko joku paraolimpikoetan egon zen Carmen Rubio eta beraz, zorionak emateko harrera egin zion. Bestalde, gizarte kontratazio arduratsuaren inguruko jardunaldia izanen da gaur bertan, Kondestable jauregian izanen da hitzordu hori, Iruñeko alkatea eta lan mundura sartzeko zentruetako Nafarroako elkartea egonen dira inaugurazio ekitaldia. Gazteriaren etxean ere hitzordua egonen da, bikotekako eztabaida 4. liga eginen da asteburu honetan bertan, oratoria garatzeko asmoarekin egindako ekimena izan da, eta gaur arratsaldean parte hartzeko aukera egonen da. Eta Iruñarekin bukatzeko udal bozeramaile batzordeak frankismoaren giza krimenak ikertzeko kereila bermatuko du. Abenduaren 1eko osoko bilkuran onartu eginen da eta prozesua ireki egingo dute. Iruña alde batera utzita ostiralero bezala, Atarrabia aldera gerturatuko gara oraingoan. Izan ere hemen deialdi bat ere badaukagu beste udaletan bezala, izan gaien zerrenda bat osatzeko gizarte langilearen lanpostuan aldi baterako kontratazioaren bidez aritzeko. Bestalde, azken egun hauetan Altsasun izan diren gertakarien aurrean eta Altsasuko udaleko gehiengoak hartutako erabakia oinarri, Atarrabiako udalak honako akordio hau adostu egin du. Altsasuko udalak 2016ko azaroaren 16ko osoko bilkuran hartutako erabakiari jarraiki, Altsasu lelopean azaroaren 26ko eguerdiko ordu batean Altsasuko udalak atxilotuen senitartekoek eta Altsasuko herritarrek deitutako manifestazioarekin bat egitea. Eta bestalde, kontu alaiagoekin bukatuko dugu Atarrabian, izan ere San Andres jaieguna eta Nafarroaren eguna ospatuko dute azaroaren 30ean, egitarau zabala prestatu dute eta udal web orrialdean hori dena ikusteko aukera izango duzu. Eta bestalde, gaur azaroak 25 manifestazio deialdia egin dute Atarrabian ere, emakumeenganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta urtero bezala Atarrabiako udalak manifestazio batean parte hartzeko deialdia egin du, arratsaldeko 6etan udaletxeko atean elkartu eginen dira eta handik Alicia Aristregiren monolitora arte ibiltzen joanen dira. Eta bukatzeko Atarrabia alde batera utzita Zizur Nagusira joanen gara,
San Andres jaiak ere asteburu honetan ospatzen dituzte Zizur Nagusian, ostiral eta larunbaterako egitarau zabala prestatu dute. Eta bestalde, ekonomia zergak ere ordaintzeko ordua iritsi da Zizur Nagusian eta abenduaren bata izanen da azkeneko. Iruñerriko albisteak ikusi eta gero berehala gatoz bueltan eguraldiarekin. Goizean lanbroa eta lainoa sortu dira bai Baztanen eta baita Iruñerrian ere, zerua hodei gutxirekin mantenduko da ordea goizean zehar, tarteka hodeitsuago eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin tarteka. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez gaurkoan, baina minima baxuagoak edukiko ditugu. 9 gradutako maksimak eta 0 gradutako minimak gaur Iruñan eta Elizondo aldean 10 gradutako maksimak eta 2 gradutako minimak. Giro eguzkitsua izango da nagusi Nafarroa osoan gaurko egunerako, baina temperaturak freskoa izaten jarraituko du. Lainoa sortuko da hainbat tokitan eta iparraldean hodeitsu egongo da goizean zehar eguzkia ikusteko aukera egongo delarik oraindik. Hego-haizea ahul ibiliko da eta egunaren amaieran indartu egingo da. Temperatura 10 eta 15 gradu artean kokatuko da. Eta asteburuari begira larunbatean giro goibela eta euritsua. Goizaldean hotz egingo du, pixkanaka hegoaldetik hodeiak sartzen joango dira eta euria egiten hasiko da, iparralderuntz edatuz. Temperatura maksimoek behera egingo dute apur bat eta hego-ekialdeko haizea nagusituko da. Iganderako lanbroa eta lainoa goizaldean, hodeitsu goizean zehar, baina arratsalderako giro eguzkitsua nagusi. Haizea eki osagaikoa izango da eta ahul. Bai temperatura maksimoek eta baita minimoek ere gora egingo dute iganderako. Eta hoxe izan da magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera jarraituko dugu, ez da Maria, zer dugu lehenik eta behin? Bai, lehen aipatu dugun bezala, gaurkoan Ederbidean izeneko proiektuaren inguruan arituko gara. Aipatuko dugu horretarako Maitena Ezkutari, Gobernuko Turismo eta Merkataritza zuzendari orokorra gonbidatu dugula, berak modu oso interesgarri batean komentatu digulako, zertan datza proiektu hau, eta etorkizunari begira zer izango den, pixka bat gure burutan ere ideia egiteko. Esango dugu oso proiektu interesgarria dela, Larraitz, bizikletaz lotuko baititu, bai Nafarroa, bai Gipuzkoa eta baita Lapurdi ere, eta Bidasoa eta Plaza Olako bide berdeak lotuko dituela ere beste modu batean. Gainera, bukatzeko ere komentatu diogu, jakin izan dugu komertzio txikien kanpaina bat egingo dutela, eta honen inguruan ere pixka bat aritu da hor elkarrizketaren bukaeran. Oso interesgarria. Hori da. Eta bestalde batetik, dantza munduan murgildu eginen gara, izan ere errenteria aldean hor dantzan aritzen dira egunero eta ongi aski gainera, dantza izeneko zentrua da hori, eta horretaz hitz egiteko zuzendari nagusia izanen dugu Fernando Saenz de Ugarte, hortxe urte dexente daramatzate dantza munduan profesionalak formatzen, eta oso interesgarria hau ere. Lehen ere esan dugu, web horri txukuna dutela eta hortxe pixka eta aluzinatuta geratu garela, beraien formakuntza horrekin eta oso interesgarria. Oso ongi, bi elkarrizketa oso interesgarri gaurkoan, ezta? Horixe da. Oso ongi bukatzeko ostiralero bezala, artearen ibilbidea, hau ere oso interesgarria, gainera gaurkoan bi ikuskizun oso ezberdin, alde batetik Iñaki Intxaustiren erakusketa bat, Zabalguneko Zibiboxean, eta bestetik Zitadelan egindako akzio poetiko bat Aitziber Urtasunen eskutik.
Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. Eta lehentxeago aipatu dizuegun bezala, Ederbidean proiektuari buruz mintzatuko gara gaurkoan, Ederbidea Nafarroa, Gipuzkoa eta Lapurdi bizikletaz mugikortasuna sustatzeko proiektu berri bat da. Eta honi buruz hitz egitera etorri zaigu gaurkoan, Maitena Ezkutari, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gobernuko turismo eta merkataritza eta kontsumorako ere, ez? Zuzendari orokorra. Eskerrik asko Xaloan egoteagatik gaur. Zuei. Eta ongi etorri. Konta iguzu pixkat Ederbidean nola jaiotzen den, ez? Nola okurritzen zaizuen, olako proiektu batean sartzea? Bueno, proiektu hau urte batzuk daramate lanean elkarte desberdinak, ez? Nolabait da proiektu bat herritik hasten dana, ez? Hori garbi esan da, elkarte, konsortzioak, partzuergoak nolabait bultzatu duten proiektua da. Eta gaur egun gobernutik bultzatzen ari garena, ez? Da, iaz, hasi ginen forma ematen nolabait aukera ederra ginukelako, eta zan Europako diru laguntzak irekitzen ziela, ez? Orduan, Poktefarako lehenengo deialdia irekizan, iaz, urrian, eta aurkeztu genuen proiektu hau. Aurkeztu genuen nolabait, Nafarroko gobernutik bultzatuta, baina baikide bezala dauzkagu elkarte desberdinak Nafarroan, ez? Eta baitare elkarte desberdinak Nafarroan eta noski Gipuzkoan eta Pirineos Atlantikoz die gure kideak eta jefe de fila deitzen dana, ez? Nolabait. Orduan, esan dezun bezala, helburua zan lotzea Baiona, Donosti eta Iruña hiri horiek, baina lurralde bakoitzean arazo desberdinak dauzkagu, eta orduan bakoitzak jartzen zituen nolabait ekintza desberdinak, zati desberdinak, alde batetik inbertsio lanak daude, inbertsio azkenen proiektu honetan importantzi dexente du, eta gure kasun Nafarroan lotzen dugu nolabait bidasoa naturbidea, bide berde hori, plaza olarekin, hor 52 kilometro dauzkagu lotzeko, baina kasu honetan erabiltzen dena da errepidea, eta errepidearen inguruak. Eta bide komunalak, eta nolabait ez da obra berria egitea, baizik aprobetxatzea dagona, lotzeko bi baliabide importante, dauzkagula hor bi naturbide, eta horiekin lotzen dugu eta Iruñera iristeko asmoa, noski, daukagu, eta Iruñetik gero jarraitzeko Santiago bidea hartuz Espainialdera eta azkenen Portugalera. Hau zergatik da horrela, Ederbidea proiektua dago zentratuta esaten duguna mugikortasunean da hiriaren inguruan, baina hortaz aparte beste helburu bat daukagu, eta da Eurovelo proiektuan egotea. Eta horrek esan nahi du Noruegatik hasi eta Portugalera doan bide bat, Europa nolabait ziurkatzen duna, eta noski estatu mailan gure sarrera
bada lehentasun handie du, ez? Nafarrotik ez badie pasatzen Europatik heldu dienak, zailtasun handie. Orduan hori da guretzat kakoa, ez? Enlaze hori egitea eta proiektua handi hortan egotea ere. Zeintzuk dira honetaz gain, gertuago dauden helburuak edo? Bai, mugikortasun proiektu honetan, ederbidea proiektu honetan sartuta daukagu, esan dizudan bezala, obra horiek egitea lotura lortzeko, eta noski daukagu ere proiektuan beste helburu batzuk diela ere sensibilizazioa, formakuntza, bai teknikeriei, bai lurraldeko udaletxe eta zinegotziei, administrazioak, nolabait, eta noski ere gero nolabait bertako jendea, ez? Eta noski hor sensibilizazio eta jardunaldik eta egin behar die hurrengo urteetan. Proiektu hau hasi berri dago, nolabait esan dizudan bezala, iaz aurkeztu genuen, aurten baietza eman digute eta onartu dute diru laguntza ematea, 175 daukagu, eta 3 urte dauzkagu nolabait osatzeko, ez, proiektua. Eta 3 urte horietan daude obrak, daude jardunaldiak, formakuntza, dago komunikazioa, ere promozioa, eta baita ere, esan dezakegu, gobernuak bere garaian espropiatu zuela nolabait plazaola naturbidea eta Leitzako geltokia, bere garaian egin zuen obra importante bat nolabait ingurua eta geltokia berreskuratzeko, baina gelditu zen krisiarekin geldirik, eta gaur egun proiektu honekin ere egiten dena da nolabait osatu geltoki hori, jarraipena eman, bizikletakin lotuta eta bizikletaren zerbitzuak nolabait sortuko die, eta guain gaude ere estudioak egiten horren inguruan, biabilidadea, pixka bat aztertzeko, baita ere prozesu bat ireki da ondoko herri guztitan partizipazioa eta nolabait partekatze hori beharrezkoa ikusten genuen lotura eta bideak erabakitzeko ze bidek dien hoberenak eta hor lan dexente dago, ez? Obra baino lehen egiteko. Ez da lan makala, suposatzen dudalako Nafarroa, Gipuzkoa eta Lapurdi oso eskualde ezberdinak direla, ez? Egoera ezberdinetan eta orografikoki ere ezberdinak, ez? Bai, hori da. Guk ikusten duguna da, azken biden mugikortasuna oso importantea dudik gabe dala eta lotura horiek lortzea, ze azkenen zatika Nafarroan badie baliabide asko oso interesgarrik, baina lotura horiek lortu behar ditugu, azken finean turismotik ari gara bultzatzen da. Behar duguna da mugikortasuna eta azkenean ere turistei zuzentzeko kilometro asko eman behar dituzu. Gehien bat Europan mugitzen dienak, turistak, zikloturistak, eskatzen dutena da kilometro asko izatea. Eta horrekin mugitzen die. Eta nahi badegu ekarraztea turismo hori, nahi badegu dinamizatzea ekonomia eta inguruan herrian gelditzea nolabait sosak, behar duguna da eskaintzea gauz bat txukune. Txukune da, hori ez, lotzea eta hortako ikusten duguna da adibidez zenbaki batzuk oso interesgarrik. Europan dauden estudioak 54.000 milioi daude urtean inpakto bezala aztertuta zikloturismoaren inguruan. Zikloturistak ere uzten du diru gehiago turista normal batek baino gehiago. Egunean media 40 euro balin badie normalean, zikloturistak 69 euro jartzen ditu, egunean gastatzen ditu. Badie beste datu batzuk oso importanteak, Europak markatuta dauka 2020-rako bizikletaren mugikortasuna ailatu behar dela 15%. Gaur egun Europan da 7%, 7%. Nafarroan 1%. Hor daukagu bide... Hankamotza da horretan. Eta noski ere gure orografia eta bizi modua desberdina dela. Ez daukagu Gipuzkoakin ezer ikustekorik adibidez horrez, daukagun zailtasunak gure lurraldean, oso desberdin daukagulako orografia.
baina bai diela datu batzuk nolabait idea bat izateko ze dirua mugitzen den Europan, Alemanian adibidez 30%ak mugitzen die bizikletaz turismoa egiterakoan zikloturistak die, 30%. Orduan hor ikusten dugu aukera asko daukagula, ekarrazteko eta... Herberetan ere ez da? Hori da. Ez daukat daturik, baina badakigu ez. Eta orduan, inpaktu aldeti horregatik ikusten da aukera hori turismotik begiratuta oso nitxo importantea dagoela hor lantzeko. Helburu ezberdinak daude orduan, ez? Alde batetik bada ere bizikletaren erabilera sustatzea, bai egunerokotasunean eta baita turismoan ere, baina Nafarroarentzat oso garrantzitsua litzake, ez? Hori da, bai, eta esaten deguna lurraldean nolabait inpaktu hori lortzeko ere oso importantea da hor enpresa pribatuak ere nolabait involukratzea edo implikatzea eta hortan daukagun abantaila da kide bezala dauzkagula proiektu hontan ere elkarteak, ez? Nolabait bai Baztan Bidasoa elkartea dago, hango enpresak daude, Zedernagara Lur ere, Plaza Ola Partzuergoa ere eta Imotz Udala ere. Orduan nolabait dauden agente guzikin, uste dugu proiektu honek hartuko dula benetako indarra, ez? Kutsaduraren gaian sartuta, horri ere begira, ez? Murriztu, gutxienez hori murriztea izango litzateke helburuetako bat? Hori da, bai, azkenen helburu mugikortasunean kutsadura lotuta dago, ez? Eta horre datu aldetik garbi dago ze diferentzi dagoen, ez? Bizikleta bultzatzea noski eramaten digula, ez bakarrik kutsadura aldetik nolabait ze arazo sortzen duen kutsadurak badakigu, ikusten dana ere da mugikortasun horrekin eta jendea mugitzen bada gehiago bizikletaz osasun aldetik izugarrizko abantaila duela, ez? Eta horre datu asko daude Europa mailan lotzen ditunak gaztetxoei zuzendutako programak bereziki bizikletaz joateko eskolara langileei lanera joateko ere bizikletaz poligonotan bidegorriak eta egiten ari die. Gauz guztioetan Gipuzkoak dauka nolabait lan handia eginda, mugikortasun zuzendaritza bat daukate, gobernuan, eta kide bezala egotea Gipuzkoak eman behar digu ere, bultzada handi ere, halako neurriak ere sartzeko proiektu honetan. Orduan, poleki, nolabait lurralde bakoitzak daukan indarra edo espezializazioa nolabait, ez? Uzten du hor ere besteak ikasteko, eta hori da daukan proiektu Europa mailan dauden proiektuan helburu nagusiena, dala azkenen partekatzea dauzkagun interesak eta esperientziak eta ikasten dezu asko alde hortatik. Noski Gipuzkoatik hori dena, zengati horiek daramate urteak halako neurriekin, ez? Bai txikiekin, bai langileekin eta nolabait publiko desberdinekin. Aipatu duzu ere, hemendik aurrera, 3 urte dituzue aurretik, ez da, lanean aritzeko, sentsibilizazio aldetik ere jarduera batzuk egingo dituzuela, baina egun nola ikusten gaituzue, kontzientziatuak gaude? Falta da, baina bai nik uste, gero eta gehiago azkeneko urteetan nabaritzen da, ez? Gero eta gehiago ikusten da, bizikleta kaleetan, eta gero eta gehiago jendeak erabiltzen du, Iruñean nabaritzen da asko, baina herritan ere, eta noski gero administrazioak nolabait bai txikik eta bai handik ere bere planifikazioetan eta sartzen gero eta gehiago ari dira. Orduan, nik uste, denborakin, oraindik ikusita daukagula porzentai aldeti asko egiteko, baina bide honean gaude, ez? Hor, azken biden, sensibilizazio lan horietan ere egin behar dana da, lan transversalak dira horiek denak, eta azkenen kontuan hartu behar da adibidez,
Gipuzkoak egiten duenean bidegorri bat, gastatzen du, gastua dauka kasi berdintxue, errepidean sartzen duen dirue, kasi berdine da bizikletari sartzen dionarekin. Hori ikusita, hemen ez daukagu hori oraindik ona. Kontzientzia hori ez dago hemen, ez? Behar hori ez da segurazki, ez da berdine. Baina, poliki barneratzen joango gea eta proiektu honekin ekintza desberdinak egingo ditugu helburu horrekin bai. Gaur egun betetzen dira bizikletan ibiltzeko baldintzak? Aipatu duzu, ez? Errepide batzutan ez da obrarik beharko, baina... Bai, Iruñean adibidez, polemika ere badago, ez? Nolabait bide gorriak egin dien bezala guain arte gabeziak dute, ikusten da, erabiltzen duenak arazo asko dauzka, gero sortzen diere arazoak bizikleta eta oinez doanarekin, askotan hor bai kontzientzia asko falta dela, dudik gabe, erabilera desberdinak daudelako, eta azkenen kompatibilizazio hori ez dalako erreza, eta hor ere badago, kasu bakoitzean nolabait flexibilitate bat behar da, ez? Ez da berdin Iruñeko kale batzuk o beste batzuk eta lurraldean berdin. Adibidez, proiektu honetan egiten dugun zatie, nolabait errepidea erabiltzen da, ze errepide bat, adibidez, Donestebetik Urritzara doana, zati handi baten autogutxi erabiltzen dute, orduan autogutxi pasatzen direla eta ikusten dugu aukera dagoela, errepide hori erabiltzeko. Eta hori nolabait Europa mailan dagoen irizpidean ez dauka arazoik, ze Eurobelok nolabait dauzkan irizpideetan onartzen ditu errepideak. Betide, 1000 auto ez badie pasatzen egunean, orduan hor, erabiltzen ditugu naturbideak, esaten duzun bezala, naturbidea oso prestatuta dago hortarako, baina gero errepide bat ere balio du, eta balio du Done Juaneko bidea, ere. Baliabide aldetik erabili behar dugu daukaguna nolabait hori da. Aipatu duzu Europako irizpideekin ez duela talkarik egiten edo, baina agian hemengoekin bai? Hemengoekin guaindik ez dago gehiegi nolabait aztertuta mugikortasun plana Nafarroan. Esan dezakeguna da orain dela urte dexente, 10 urte uste dut, hasi ziela ja lehenengo planak, egin zen bizikletako plan bat Nafarroarako, plan hartan nolabait jasotzen ziren dauden sare guzik, egiten zen nolabait proposamen bat oso interesgarri, baina gero krisialdia gainera etorri ondoren, hori dena gelditu zen geldirik. Gaur egun, nik uste poliki sartzen hasiko garela, proiektu txiki horiekin ja bultzatzen joanen garela, baina bai esan daiteke lan handia daukagula hortik oraindik. Zenbat kilometro izango dira guztira? Sare guztia, gutxi gora bera? Ez daukat buruan orain, ez daukat buruan. 200 eta piko uste dut erakurri nuela, ez? Baina ez dakit dien, alde batetik da, kilometroak lotzen batuzu 3 hiriak, kilometro batzuk ateratzen die, baina gero aparte dago beste datu edala egiten dien kilometroak, bai Nafarroan, bai Gipuzkoan, da bai Lapurdin. Da orduan, ez daukat garbi datu desberdinak... Eskualdean egiten diren kilometroak eta sare guztia, ez? Hori da. Agian datuak dituzu horrez. Ez daukat garbi esateko. Bai. Oso ongi. Noizko espero duzuen pres egotea? Agian zaila izango dela hori kalkulatzea. Ara, gure asmoa da 3 urte hoitan ekintza desberdinak egingo die eta ekintza horiekin batera badie
beste lan batzuk, esan nahi dut beste aurrekontu batzuk, nolabait paralelo ere joan daitezkenak. Ze bai gobernua hemen, kasu honetan Nafarroan, badu ere harremana estatu mailan dagoen beste egitasmoa batekin, dela Caminos Naturales egitasmoa. Horre badira ere laguntza batzuk, lortzeko ideakin gabiltza, nolabait estatu mailatik ere lortzen badegu inbertsio hori, nolabait dena batera heldu da, ez? Eta hor adibidez aurkeztuta daude estatu mailan bai Basko-Navarro naturbidea, bai Irati eta bai Plazaola. Orduan hor ere aukerak daude nolabait inbertsio gehiago egiteko eta nolabait urte hoitan espero dugu lortzea ere, ez? Baina bueno, nolabait guain gobernu berrie dagonez, ikusiko dugu ze intentzio dauden. Ikusi dena da, adibidez, Iruñan gauza batzuk, nahiz eta pauso oso txikiak izan, baina aldatu direla, ez? Bide batzuen norantza, hau itxi eta oinezkoentzat jarri, eta intentzioa badutela, ez? Bai, proiektu aldetik gauz dexente daude, ari die mugitzen asko, eta harremana badugu ere, bai zinegotziekin, bai teknikariekin, eta horre guain nik uste partekatzen ari diela ere, bai aldezarreko merkataritza eta nolabait zerbitzuekin, eta poleki badar nola ze forma hartzen duen proiektu horrek. Oso ongi, eskerrik asko, hain argi azaltzeagatik, ederbidearen asuntu hau, ezta? Eta pixkat bukatzeko azkeneko tarte honetan galdetuko dizut, badakigu komertzio txikien kanpainan murgilduta zaudetela ere, eta jakin izan dugu gaur Black Friday famatu hori, ez, deskontuak denda guztietan, eta gaur bertan egingo da Iruñan, naiz eta astean zehar ere hasi diren, ez, deskontuak egiten, eta ikusi ditugu berapenak, eta, nola ikusten duzue hau, eta komertzio txikiarentzat ze eragina dauka holako, kanpaina basati batek, ez? Bai. Zailtasunak, azkeneko urtetan indarra asko hartu du, eta egia da, adibidez guk aurreratu dugu kanpaina, Gabonetako kanpaina egiten zana normalen azaro bukaeran, gero eta aurrerago egin behar da, gure kanpaina zan Tafallan egin genuen aurkezpena, eta gure asmoa noski merkataritza txikiei nolabait bultzatzeko salmenta horren ingurun, baina ikusten dugu Black Friday esaten dezun bezala, gero eta aurrera goazten diela eskaintzak. Eta horre kontraesanak ere badiez, ze askok igual ez zuten ikusten horre sartzea, baina azkenen kompetitibidade gauza da, eta adibidez Lizarraldean esaten ziguten. Zutela ikusten egitea, baina konturatu ziren, jende asko azkeneko urte horietan joaten zala Logroñora, ze Logroñon egiten zan eskaintza hori. Orduan dudigabe azkenen sartu behar zara hortan, egin behar dezu zerbait, bestela galtzen dezu aukera hori, ez? Orduan poleki txikiak ere sartu die, eta Iruñean adibidez egiten dutela elkarte desberdinak, nik uste 200 inguru daudela, komertzio txikik horre sartuta, eta gero eta gehiago azkenen da nolabait merkatuak eramaten dizu, eta dauden dinamika horiek, naiz eta kanpotik etorri gelditzen dieia, eta garbi dago txikiak eskaintza horietan zailtasunak izan daiteke hasieran, baina bat bestearekin elkarte desberdinak juntatu da hor dauka aukera, ez? Txikientzat ez dago beste modurik, ez? Elkartu egin behar die, orain dela hilabetetxo bat aurkeztu zala ere elkarte berri bat, elkarte bat Nafarroan nolabait lotzen dituna elkarte txikiei, eta nolabait merkataritza gaur egun dagoen bezala, hori da
alde batetik egin behar duna, ez? Bateratu, ez? Besteekin batera joan ezkeo beti indar gehiago izan dezake, promozio gehiago, eta gero guain gaude ere planifikazio bat egiten, hurrengo urterako begira, nolabait deitzen diogu merkataritzarako plan, impulso plan bat, ez? Eta beraiekin ere partekatzen ari gara, bileretan, eta ikusten dutena da behar handien nolabait gauden bezala, ez? Txikiak handiekin eta nolabait munduko normatiba guzik doazen bezala Europatik ere markatzen dutena da azkenen dena handiei begira, ez? Orduan, hor, esaten dizudana, ez? Gure aldetik bultzatu behar dugu, eta aurre kontutan ere hurrengo urtera begira sartu ditugu partida batzuk bereziki pixka bat gehiago laguntzeko txikiei. Kontzientzia kontuak ere badaude, asuntu honetan. Bai, komunikazio plan hau, adibidez, kanpaina hau egin duguna nolabait bertako dendak eta kaleetan, herrietan eta gehiago nolabait erabiltzeko ondoko dendak, egiten duguna da markatzen dugu nire denda zure etxea, nolabait esaldi hori gertu ikusteko ondoko dendak egiten duena ez dela bakarrik saltzea produktu bat, ematen dio bizitza herriari, ematen dio nolabait fundamentua kale horri, eta azkenen denon kontu edala irekita egotea, ez? Orduan, pixka bat kontzientzia hori behar dugu, bai. Gure laguntza ere nolabait behar dutela, ez? Dudik gabe, bai. Bizirauteko, ez? Hoxe, bai. Aurrekoan irakurri nuen medio oso ezagun batean, nafar bakoitzak 200 euro inguru gastatuko dituela, olako bataz beste bat zen. Gaurko eguna, Black Friday famatu hau, hartzen badugu abia puntu bezala Eguberriei begira, ez? Eguberrietako erosketak aurrez aurretik egiten baditugu. Gero ja, komertzio txikitan gutxi erosiko dugu, ez? Eguberriei begira ere. Bai. Opariak aurreratzeko intentzio honekin edo. Bai, hori da, kontu bat ere, nolabait, gure aldetik merkataritzai bultzatu dudigabe bultzatzen diogula, baina baita ere konsumitzaileei esan behar diogu kontuan hartu behar dutela, hainbeste eskaintza daudenean, pixka bat, fundamentukin erosi behar dela, ez? Eta ongi pentsatuta, eta horregatik importantea da, gu erosten degunean, aktorrekin ze egiten degun, ez? Nori ematen diogun, ze laguntza egiten degun txikiari ematen badiogu edo ondiari, hori kontuan hartzea, badagauz bat, pixka bat, gaur egun bizigaren bezala ez degula askotan refleksio hori egiten. Zarata gehiegi eta ez gara gelditzen. Eta horrekin batera, konsumo arduradun bat egin behar degula, ze askotan jakin behar dugu, eta beti esaten da, igual egin behar da, nolabait, zerrendatxo bat ze behar degun, ze bestela erosten dugu, ez dakigu ze erosten dugun askotan, ez? Eta, hori ere nolabait kontuan hartu behar dugu, ez? Eta gero eta gehiago ardura hori erosterakoan, nik uste dagon bezala mundua behar dala, ez? Egiten dugun pausu horrekin, askotan daukagun eragina, ez? Badu pausu asko daude atzetik. Oso ongi Maitena, uste dut honekin ja bukatuko dugula. Eskerrik asko bai eta bai Ederbidearen proiektuan eta bai kanpaina honetan oso ongi joan dadila. Bai, mila esker. Espero dugu bai gauza batean eta bestean kontzientzia gehiago hartzea eta sentsibilizazio puntu hori ere denok hartzea, ez? Eta eskerrik asko, beste bat arte. Bai, mila esker. Mila esker zuri. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larumatetan ematen ditugu. Oletan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Laktu, laktu, laktu,
Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Eta gaurkoan dantza kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako dantzaz, izeneko dantza munduan aritzen zareten konpainia esan diazu, konpainia bat bihurtzen zarete batzuetan, baina gutxienez dantzaren munduan hortxe aritzen zarete egunero landalan. Fernando Sáez de Ugarte, zuzendari nagusia, arratsaldean eta ongi etorri xaloa telebistara, konta eguzu pixka bat zer den dantzaz. Arratsaldeon, Larraitz eta mila esker, gonbidatzeagatik. Zuti, dantzaz azken finean, bai, dantzaz konpainia bagara. Gertatzen dena da, azken finean estruktura bezala edo, aurkezten dugu gure burua, hainbat gauzak egiten ditugulako dantza arloan edo dantza sektorian. Orduan, alde batetikan noski, konpainia batek egin behar duen bezala, ekoizpenak egiten ditugu, produkzioak, eta produkzio horiek gero biran ateratzen ditugu. Pero horretarako, normalian oso arraroa den gauza bat badakagu. Konpainia iraunkor bat, estable badakagu. Hau da, 12 dantzari baditugu egunero lanian 8 ordutan lan, dantzari peto-petoak izateko, eta halako koreografiak edo egiten ditugun koreografiak eta ekoizpenak montatu ahal izateko eta biratu ahal izateko. Hori oso benetan oso zaila da momentu honetan mantentzea. De hecho, ia estatu osoan zehar ez dago halako konpainiarikan, konpainia iraunkorrikan, eta horrezegatikan hortze gabiltzan. Gero, gainera, hain arraroa denez, saiatzen gara baliabidea izaten, hau da, koreografoek ez dute, kasi aukerarikan, halako konpainia batekin aritzeko. Beraz, aukerak ematen diegu, hemengo bertako koreografoei gurekin aritzeko, baina baita nazioartean koreografo ezberdinekin aritzen gara gure konpainiarekin. Eta azkena, hain zaila denez dantza mundua momentu honetan bizitzea eta aritzea eta mantentzea, nahi deguna da Europa osoko dantzari gazteei lehenengo aukera ematea lanean. Orduan, lan kontratu badakate eta lehengo lan kontratua guk ematen diegu. Orduan, bakarrikan aritzen gara gazteekin. Nolabait ere plataforma bat izan da, eta gure gandikan gero beste konpainietara joaten dira, eta normalien estatuan konpainiarikan iaia ez dagoenez, bai proiektuak badaude, eta orduan horretan aritu daitezke, baina normalien bai atzerrira joan behar dira, eta orduan bai Frantzian edo Alemanian edo ez dakit nun hor aritzen dira lanian normalien. Nire sortu zenuten dantzaz, ze urtean? Bai, 2002-tikan aritzen da gure elkartea, dantzaz elkartea bezala, baina 2008an hasi ginen halako egitura honekin nolabait ere Europako dantzari gazteekin aritzeko, eta halako turrak edo birak edo planteatzen, eta halako. Eta ze helbururekin sortu zen momentu horretan? Momentu horretan, batez ere ikusten genuena zen hori. Nolabait ere nola estatuan kasi konpainia finkorikan, establerikan edo etzegoen. Orduan, nolabait ere halako esfortzua egin behar zen. Eta Euskal Herrian... Bai, horixe, eta Euskal Herrian etzegon. Orduan, normalian, dantza munduan edo aritzen direnak, alde batetik noski Euskal dantzan aritzen direnak, bai, amater mundu horretan ikaragarrizko taldeak dire, super iraunkorrak, baina, noski, haien lana ez da dantza, baizik eta izango da beste batien edo beste batien, eta gero haien denbora librean edo aritzen dira dantzat, bai?
Horrek ez du esan nahi, ez direla onak, ez direla profesionalak haien zean, baina ez da haien lanbidea. Eta gu, ari ginen bilatzen, lanbide bezala baita ere dantzaria izan zaitezke. Orduan, nola egiten dugun, alako konpainia bat, alako egitura bat hori baliatzeko. Beraz, nondikan hasi, eta hasi ginen pizkatxo bat baita ere alako mugaz gaindiko egitasmoekin, aritzen ginen baita ere Biarritzeko Malandan Biarritzekin batera, olako gauzak edo probatzen nola baita ere egituratzen. Eta pixkanaka, aritu ginen nazioarteko koreografo ezberdinekin lan egiten, baita ere birak hasi ziren izaten, eta batez ere dantzariak hasi ziren pasatzen. Zer nola baita ere guk lehenengo aukera ematen diegu, baina mugaturik ezin dira gurekin gelditu, 2 urte baino gehiago. Orduan, 2 urte pasa daitezke gurekin, kontratua olakoa da, baina behin bukatuta joan behar dute, eta beste bat, eta beste bat. Normalian ez dira guztiak batera joaten, zen bestela utzi geldituko ginateke, baizik eta banan bitan launaka, baina pasatzen dira eta beste bat. Gaur egun nortzuk dira 12 dantzari horiek? 12 dantzariak behira, 5 Euskal Herrikoak dira, orduan bata da Iruñekoa, hain zuzen ere, neska bat, Andrea Loyola, Donostiko 3 ditugu, bata da Jone Amezaga, berongia akordatzen naizen, Miren Leizeaga eta Joritz Galarraga, hau ez dago Donostikoa, baizik eta Bilabona Amasakoa gutxi gora bera, ez Amasakoa. Eta gero gelditzen zait Bizkaiko bat, eta hau da Olaia Baie, eta hau da justu, nola esaten da? Enkantarrietakoa? Bai, alako oizen. Orduan, holan, horiek dira 5, eta gero beste 7 orduan gelditzen direnak aberongi esaten ditudan. Bata da Marek Estritzek, txekiarra, bestia da Jill Noel, belgiarra, bestia da John O'Gara, Britaniarra, Esmi Lovelyrekin baita ere Britaniarra dela, eta gero dakagu Fernando Luis Kanariarra, 2 faltatzen zaizkit, eta ez dakit nondikan aterako ditudan. Gero hortikan, baina ikusten duzuenez, Europa osoko dantzariak direla, eta batzuei oso denbora gutxi gelditzen zaie, beste batzuei denbora gehiago, hortikan gabiltza. Ja urte batzuk daramatzazue honetan, beraz pasako ziren ja dantzari esente, ez? De hecho, oain Jill Noel, belgiarra, oaintxe bertan bat joa, oraintxe, abendu honetan, eta urdarrilean etorriko da Italiatikan bat, eta orduan Italiar hori izanen da gure 80garrena. Beraz, 80 dantzaria pasa dira, eta eskuratu dute lanik, dantza munduan, bai? Normalian bai. Ezken finean hori da helburu nagusia, ez? Bai, helburu nagusia da, konservatoriotikan edo akademiatikan edo ateratzen zarenean, hori da, lanbide guztietan edo gertatzen den bezala, bai? Gutxi gora bera konozimenduak edo baituzu, baina gero behar duzu aritu, bai? Eta aritzean hartzen duzu benetako lanbide horren mamia eta zeregina eta horixe. Eskarmentua azken finean. Orduan, horixe da nahi duguna, bai? Dantzari oso onak dira, benetan onak, dantzatzea eta etortzen direnak, gainera oso profil ezberdinetakoak, ez dira guztiak oso klasikoak, edo oso garaikideak, edo oso kalekoak, edo ez dakit zer, baizik eta profil desberdinetakoak direla, oso talde nik uste, haunitza edo eginez, eta nik uste bere nortasuna beti mantentzen dugu, naiz eta dantzariak aldatu. Eta nahi duguna da, hain zuzen ere horixe, aritu, eta eskarmentua hartu, taulatan batez ere, eta emanaldiak egiten, baina emanaldiak egiteko sormenak egin behar dituzu koreografoekin batera, eta entzeguak. Nunko okatzen zarete? Oain dantzagunean gaude, dantzagunea da Gipuzkoako Foru Aldundiaren dantzarako zerbitzua,
Eta errenterian dago, momentu honetan, ni esen eraikinean, eraikina oso handia da, bertan errenteriako udalak badu hainbat gauzak, eta errenteriako udalak badu baita ere konbenio bat Foru Aldundiarekin, eta horren medioz bertan gaudela egiten egunero. Osongi, horre aipatu diazun moduan, amabi dantzari hauek 8 ordu edo gehiago egonen dira, egunean, zenolako zerbitzua eskaintzen duzue dantzaz honetan? Bai, alde batetik, lehen esaten nun bezala, dantzariek hartu behar dute alako eskarmentua. Orduan, baina dantzariak dire gure langileak, azken finean hori gure entrepresan, ni nago, badago zuzendari artistiko bat, super garrantzitsua, eta Adriana Pous deitzen dela, uruguaiarra da, eta ikaragarrizko eskarmentuarekin, bere eskuetatik eta pasatu dira 80 dantzari horiek, orduan imaginatu zen alako eskarmentua duen, eta orduan gero, eta 12 dantzariek baditugu. Horrekin zer egiten dugu, alde batetik, esan dizu dana, nolabait ere gu zentru bezala, edo sormen nazioarteko, sormen koreografikorako zentru bezala, aritzen gara bai bertako koreografokin, baina baitaren nazioarteko koreografokin. Sormen guztiak hartuta batzuk ekoizpen bihurtzen dira. Nolabait ere produkzioak dira eta produkzio horiek biran ateratzen ditugu, hainbat antzokitatik, alde batetik, bai estatuan, bai Euskal Herrian mugitzen gara, estatuan baita ere, eta Europa osoan zehar mugitzen gara. Ez nahi adina, noski, baina bai gustatuko litzaiguke ateratzea, bai egunero, bai posiblea balitz, baina ez da posible. Eta nahi duguna da, hain zuzen ere, baita ere mediazio lanetan edo sensibilizazio lanetan baita ere aritzea. Hau da, dantza ez da bat ere ezaguna eta dantza garaikidea are gutxiago. Orduan, saiatzen gara proiektu bereziak egiten, eskolekin edo hainbat giza taldeekin dantza zabaltzeko. Behar dugu publikoa, behar dugu dantza ezaguna izatea, eta bide batez, gure dantzariei oso ongi datorkile alako lana egitea. Baita ere, gizartearekin alako topaketa egitea, topaketa zuzena egitea oso ongi datorkile, eta gainera hori nik uste hori gero nabaritzen dela, ezkena gainean. Taula gainean daudenean beste modu batez edo egiten dute, eta nik uste azken finean nortasuna, nolabait ere, erakutsi behar duzu, bai taula behan zaudenean eta taula gainean zaudenean, eta biletako lan horretan, mamitsua da, oso aberazgarria da haiendako. Eta azkenengo gauza da, ez da bakarrik, azken finean nahi dugu dantza zabaldu. Beraz, dantzariek baditugu, horrekin ateratzen dugu biran, normalian, aritzen gara sensibilizazio horretan, baina beste gauza bat behar dugu eta implikazioa behar dugu, gizartearen implikazioa dantzan baita ere. Orduan nolabait ere aritzen gara hainbat sektoreekin, ezberdinak, saiatzen gara elkarrekiko lanak egiten eta proiektuak egiten. Hau da, ostalaritzarekin zer egin dezakegu, edo turismoarekin zer egin dezakegu, edo futbolarekin egin dugu gauzak, nolabait ere beste sektoreak baita ere, dantzaren ganako, halako hurbiltasuna edo lortzeko, eta elkarrekiko lanak egiten hori lortzen da. Orduan hainbat proiektuetan aritzen gara, halako sektore ezberdinetako eragileekin. Horretaz gain ere baduzu Euskal Gazte Dantzariak sustatzeko ere mugi plataforma izenekoa, ez? Bai, bertakoak. Hori ze 12 dantzariak ditugu, baina 12 dantzarietatik bi beti Euskal Herriko dantzarientzako gure arrobia bezala edo ari gara egiten. Ez genuen, nolabait ere, 10 plaza horietan dira 5 gizon eta 5 emakume, bai? Ondo. Eta gero mugi, halako plataforma edo arrobi horretan, gizon bat eta emakume bat. Orduan, hortikan aritzen direnak, nolabait ere hori, esan dudan bezala, arrobia, guretako arrobia da, eta gero pasa daitezke, nolabait ere, konpainiara, orduan aritzen dira nolabait ere bekario gisa, bai? Eta normalian pasatzen dira. Gurekin aritzeko urte bat ematen diegu, eta gero plataformara edo konpainiara pasatzen dira. Berez, gutxi gora bera, mugi hori sortuta, badakagu bermatuta, kasi konpainia erdila euskalduna izanen dela. Zenolabait ere, horko bi gehi gero lehenengo urtean
bi daudela, gehi bigarren urtean, beste bi, gutxi gora bera erdia, konpainia erdia bada, bai, gutxi gora bera euskalduna. Eta horrek ez da bakarrikan hementxe egin behar dugulako lan hori, baizik eta sensibilizaziorako baita ere hemengo jendia behar dugu. Bestela, oso ongi dago ingelera edo frantsesa edo ez dakit zer baita ere praktikatzeko, baina behar dugu euskara, baita ere sensibilizazio lanetarako eta hortan ari gara. Bale, tailer irekiak ere, ez, omen dituzue? Bai, hori nik uste eta azaldu beharra dagoela, azken finean dantzari bat badala kirolari, goi kirolari bat edo bezalako, baina gu ez gara gimnasiora joaten. Gure gimnasioa da klasea. Guk esaten dugu klasea, baina klasea ematen du hementxe segita gaudela eta ez dakitzer eta orduan klase bat edo badagoela. Eta klasea da, nolabait ere, hainbat ariketak edo egunero egin behar diren ariketak edo nolabait ere multzo bat eta oso ongi antolatuta. Entrenamendu moduko bat. Hoize, eta orduan hasten da beroketa super lasai batekin ez dakitzer eta bukatzen dira blai egin da. Orduan beti hori Adriana, gure zuzendari artistikoak ematen du urtero, egunero ematen du. Eta normalian hasten gara 9 eta 10 erdik arte, gutxi gora bera ordu terdiko bat edo bada, beraz bada oso potentia. Eta bai egia da, hasten dela barrarekin eta lako estiramenduak hasten dira, gero barra, gero ez dakiz zer, gero barra kentzen dira eta hasten dira ja beste ariketak eta baina mugimenduak, saltoak eta ikaragarrizko diagonagalak eta horixe. Orduan, hori da nik uste dantzari batentzako egin behar duen alako gimnasioa edo entrenamendua eguneroko lanerako prest izateko, baina baita ere bere gorputza beti prest eta sasoian izateko. Orduan klase horiek irekiek dire, baina irekiek dire ez edozeinentzako, edozeinek ezin du alako gauza batekin, baizik eta dantzan aritzen direnak, normalian hemengo dantzariak ibili behar dira beti atzerrian. Orduan, ez dakit nun aritzen direla, Alemanian edo Frantzian edo ez dakit zer, gure dantzari profesionalak. Eta oporretan etortzen direnean, normalian gure klasetara etortzen dira sasoian edo mantentzeko. Bestela, orduan normalian, bai Gabonetan edo bai udaran, gure klaseak beti dantzari ez gainezka daude, hainbat jendia hortikan pasatzen dela. Eta egia da baita ere, Adrianak edo oso ongi egiten dula bere klasia eta orduan famatua dela eta jendia pasatzen dela hortik. Oso ongi. Agenda kontuei dagokionez, nun arituko zarete? Baina Nafarran egon zarete, zuela gutxi. Orain pizkatxo bat, atzebentxo bat hartuko dugu. Ze aritu gara benetan, udazken honetan, mugitu gara pilo bat. Izan gara Danimarkan, eta gainera Danimarkan izan dugu estrenaldi bat, baina beste estrenaldi bat Angeldun egin genuen, oso estrenaldi potente bat, gero gure ohiko bira, eta orain ja, datorren astean joango gara Gasteizera egitera txoriak Mikel Lauari buruzko montaje bat eta eginen dugu Oian Eder goiko lekuan. Justu Mikel Lauari buruzko erakusketa bat eta irekiko dutelako. Baina bide batez, egun berian, beste konpainiaren zati bat joanen da Stuttgartera, Alemaniara, beste zea bat egitera. Eta gero ja datorren astean aurkeztuko ditugu bi pieza justu orain sortu ditugula bertako koreografokin eta aurkeztuko ditugu bai Biarritzen eta Donostian. Eta horrekin ja atzerentzo bat hartuko dugu datorren urteri begira. Urtea ondo bukatzeko. Bai, hori zen. Bai, da gaina normalian eta denbora ematen diegu haien jaioterrira bueltatzeko eta gabonak lasai eta denborarekin edo pasatzeko. Aurten, beste urteetan, agian ez dago moturik eta orduan gelditzen behar dire, baina aurten denbora dakago eta... Oso, Nafarran ere egondu zineten, ez? Barainainen. Hoize, Barainainen egondu ginean, gainera aste osoan zehar aritu ginean bai Uharten eta bai Barainainen bi kolegiokin. Orduan, oso esperientzia polita izan zen, bai haiendako, ze justu sormen bat, gure dantzariek sormen bat egin zuten, Alaitz ikastetxeko bi gelakin, 6. mailako bi gelakin, eta Virgen Blanca ikastetxeko beste 6. mailako bi gelakin. Eta dana,
aurkeztu genuen, Barainen auditorioan ostiralean, gure 4 piezekin batera, orduan nolabait ere, emanaldia hasi izan guk dantzatzen, eta emanaldia bukatu zen umeak edo dantzatzen. Eta bide batez, oso proiektu borobila zela, egin genuen beste sormen bat, hemengo koreografo batekin, Berta Bermudezekien, Bilabezarako. Ze azken finean gure inspirazioa izan zen 4 linea, Bilabezako horixe, eta orduan kulturbus delakoa. Eta orduan Berta Bermudezek egin zuen halako inspirazioa hartuta, Bilabezan eta geltokietan, eta parlamentuan hasi ginen, halako sormen koreografiko bat. Osongi, bukatzeko, ze hausnarketa duzu dantzaren inguruan? Aipatu duzu dantzari izatea zaila dela gaur egun, lan aurkitza ere, beste lanbide batzuetan bezala. Gauzak erresak ere ez ditu kulturak, ez? Azkeneko urte hauetan. Kultura eta artea oso, bete aztua, ez? Bai, bastante. Bai, eta gero nik uste bere garaian, normalian eta arte eta kulturaren aldeko apostua, naiz eta oso handia ez izan, inoiz ez da izan, nik uste hainbat ohiturak hartu ditugula. Alde batetikan kulturaren nolabait ere debaldekoa edo izatia, eta orduan antzerkia ikusteko, debalde joaten naiz, edo dantza eta ez dekize eta alakoak. Eta debaldeko kultura hori, ongi dagoela, baina horretarako behar dugu alako impulso ikaragarria, impulso publikoa baldin bada. Ez badago, orduan beste modu batez egin beharko dugu horrekin. Baina ez gara, ez dugu ohitura hartu benetan antzerkira, edo dantzara, edo zea joatera. Aldiz, zinemara joateko ez dago hainbeste arazorikan. Eta jendeak esaten du normalen, ni asteazkenero ni zinemara noa. Asteazkenero. Berdin du zer dagoen karteleran, zer ez dakit zer, nik lagunekin edo beti biltzen naiz, eta aragoaz. Halako ohiturak ez ditugu lortu izan, oraindik dantzarako, antzerkirako, arte eskenikotarako. Eta gustatuko litzaiguke, noski. Eta arte eskenikon artean, dantza ez dago modurik. Beraz, hori beharko genuke, nola egiten da hori? Hortxe dago bakoa. Nola lortzen dugu alako publikoarengan, alako zea, eta gogoa, dantza ikusteko. Horretan gabiltza. Alde batetik ikusten eman behar da, programatu behar da. Orduan programadoreekin eta antzokiekin baita ere hitz egin behar dugu, eta konbentzitu baita ere dantza haien programazioetan lekua izan behar duela. Eta instituzioekin hitz egin behar dugu, baita ere instituzioei edo konpentzitzeko aizue, dantzaren aldeko apostu bat egin beharko duzue. Ze dantzak ikaragarrizko gauzak egiteko aukera badu, baina ez da horretarako apostu egin behar dugula. Baizik eta dantza berez edo artea berez mantendu behar dugulako. Nolabait ere, arteetatikan aterain behar gara, haien balioa erakusteko. Baina ez da, balioa berez dago. Artea delakoian balioa badu, ez da alako sensibilizazioa edo ez dakit zer edo eta egia da, beste balioak badituela. Baina berez balioa badu eta hori da defendatu behar duguna. Eta horretan aritzen gara egunero. Orduan, eta saiatzen gara konbentzitzen beste sektoretako jendia dantzaren aldeko apostu bat egiteko, hortze, beti zabaltzen saiatzen ari gara. Egia da, bestaletikan ikusten duzunean, adibidez, pasaden ostiralean gertatutakoa Barainainen, eta nola Barainen auditorioa bete egin zan, eta nola jendia atira zan, erabat posik eta errepikatzeko gogoekin, eta noiz eginen dugu berriro, hori da puntua, eta horretarako ailegatzen baldin bagara, perfecto, eta orduan, aritu eta ekin. Osongi, Fernando, mila esker, xala telebistan izateagatik, ongi izan hor Errenteria aldean, eta bazortean. Mila esker, zuei baita ere. Azaroaren 26an gaueko 12 aintzinera Kentzazpi taldearen kontzertua eta ondoren Oian Bega. Sarrerak salgai Elizondoko Sobrinon eta Trinketen eta Iruñako El Infierniton.
15 euro terditan aurretik, 18 eurotan takilan. Abenduaren 10an Los Tenampa eta DJ Nash. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Aristigain kanpina Zunbilan. Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater kombinatuak, menua eta karta aukeran. Mobil homak, bungalobak, jolas parkea. Zunbilan Aristigain kanpina. Informa zaite www.kanpinaristigain.com web orrian. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, Cosas. tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas.
astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Basalore gorriak oiu, gerra urrun batetik oiu zatoz, zuertzetik oiu, desertu koloreak oiu, bere azken atxetik oiu zatoz, munduari oiu. Zutan daude loreak egin oiu, zutan daude loreak egin oiu. Egun sentiko lore zauritu, zure eskuak nork erreditu, zure oiuak nork ito ditu, zutan daude loreak egin oiu. Begi urrun puztuek oiu, eztarriak urratuz oiu zatoz, urrertzetik oiu, Lampedusa loreak oiu, itxaslami galdu oiu
De la nada, que era luz, solamente luz, Dios crea lo oscuro, y del oscuro nace la sombra, y en la sombra del día nace la luz. La sombra no es ausencia negativa de luz, pues para nosotros, sombra, itzal, es potencia del ser, es sombra activa, es presencia viva de luz. Teoría de nuestro eterno retorno. De la sombra volvemos a la luz, de la noche al día. En la sombra de la tierra subimos en las noches al cielo. De la nada que era luz, solamente luz. Dios crea el oscuro, y del oscuro de la noche nace el día, y en el día de la luz nace la sombra, que no es ausencia negativa de luz, pues para nosotros, sombra, itzal, es potencia del ser, es sombra activa, presencia viva de luz. Teoría de nuestro eterno retorno. De la sombra volvemos a la luz, de la noche al día. En la sombra de la tierra subimos en las noches al cielo. De la nada que era luz. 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 De la sombra volvemos a la luz. De la sombra volvemos a la luz. De la nada que era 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 luz.
de la nada que era luz, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, de la nada que era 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 luz, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, de la nada que era luz, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, de la nada que era luz, de la sombra volvemos a la luz, de la nada que era luz, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, de la sombra volvemos a la luz, noche, día, sombra, noche, día, sombra, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, noche, día, sombra, noche, día, sombra, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, sombra, de la sombra volvemos a la luz, sombra, de la sombra volvemos a la luz, de la nada que era luz, noche, día, sombra, de la sombra volvemos a la luz, sombra, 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 de la nada que era luz, Dios crea la noche. Y de la noche nace el día.
y en el día. De la luz. Nace la sombra. Que no es ausencia negativa de luz. Pues para nosotros sombra, Itzal, que es potencia del ser. Es sombra activa. Presencia viva de luz. Teoría de nuestro eterno retorno. De la sombra volvemos a la luz, de la noche al día. En la sombra de la tierra, subimos en las noches al cielo. Eta hauxa izan da dena,
Mi esker, Maria, eta asteburu oso ona pasa. Baita zuri ere, Larraitz, Mi eta esker. aprobetxatu gaur eta baita bihar eta etzi ere, ze biharko ja dator eguraldi aldaketa, baina pues hartu berokia, aterkia, badakizu. Beroki daukazun berokirik goxoen hartu. Bai, hotzez pasatzeko. Eta hori, zuk ere ongi pasa eta astelen arte. Mi esker. Eta zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik, eta astelenean ere bueltan eukiko gaituzue. Agur. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Azaroaren 26an gaueko 12 aintzinera Kentzazpi taldearen kontzertua eta ondoren Oian Bega. Sarrerak Salgai Elizondoko Sobrinon eta Trinketen eta Iruñako El Infierniton. 15 euro terditan aurretik, 18 eurotan takilan. Abendoren 10an Los Tenampa eta DJ Nash. Abendoren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abendoren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere.